primer reto que hemos acordado en cuestión de educación ha sido trabajar en una educación basada en valores, replantearse qué se trabaja y qué valores se trabajan y en cuáles deberíamos enfocarnos y conseguir un esquema o una carta de valores en cuáles hay que trabajar, qué valores hay que trabajar. Bigarren erronka izan da ikasleak paper aktibo bat izatea lortzea eta bertan ikasleak komunitatean parte hartzea eta alderantziz komunitateak hezkuntza sisteman ere parte hartzea. El segundo reto que hemos planteado ha sido que el alumno participe en la comunidad y que la comunidad en el sistema educativo y que por lo tanto que el alumno tenga un papel activo. Eta hirugarren erronka izan da zeharkakotasuna, hezkuntza zeharkako ikuspuntu batekin lantzea eta hezkuntza formala eta informalaren arteko mugak puskatzea. El tercer reto que hemos planteado ha sido la transversalidad, que la educación debe ser con una perspectiva transversal y romper un poco las barreras que hay entre la educación formal y la informal. Vale, erronka horiek lortzeko tresnak, lehenengoa izan da foroak edo topaketak sortzea, esperientzia horiek partekatzeko eta marko komun bat sortzeko, plataforma ezberdinak eta kanal ezberdinak agente ezberdinekin, maila kuantitatiboan nahiz kualitatiboan. La primera herramienta para conseguir estos retos ha sido crear foros y encuentros para compartir experiencias y crear un marco común, también diferentes plataformas con distintos canales y diferentes agentes en un nivel kuantitatibo y kualitatibo. Bigarren tresna, metodologia berri bat sortzea, hezkuntza aktiboaren metodologia eta pertsonaren garapenerako, crear una metodología de educación activa con el desarrollo de la persona como eje, ¿no? Eta hirugarren tresna izango litzateke ebaluaketarako sistema aldatzea, eta horren ardatza pertsonaren garapen pertsonala izatea. Sería la tercera herramienta, cambiar el sistema de evaluación y poner como eje el desarrollo de la persona. Integración y creación de redes sociales online y offline y entre sí. Bigarrena, sarei jarraipena ematea, proiektuen eta edukien sorrera bat izateko eta aldizkako bilkurak egoteko baita ere. Darle un seguimiento a las redes, creación de proyectos, citas periódicas, crear contenidos, etc. Eta azkenik, hirugarrena, sareak indartu eta ezagutzera ematea, komunikazioa, interpelazioa, ekintza maila zabalduz, eta, en castellano, fortalecer y dar a conocer las redes, comunicación, interpelación, ampliar el rango de acción, etc. Hau izango zen gure Bale, hori gure lantalea euskararen edo hizkuntzaren lantalea zen eta erronka orokorra egokienean askotan hezkuntzan eta eskolan eta jartzen dela fokoa euskaraz ondo hitz egitean eta ez, hortan egiten dela presioa eta mezu hori jasotzen dutela ikasleek eta berez askotan lotxaren faktorea badela elementu bat oztopatzen duena euskaraz hitz egitea espazio informaletan eta beraz zentzu horretan fokoa jartzea euskararen erabilera sustatzen eta ez da inbeste euskara zuzenaren erabileran eta euskara garbi horren sustapenean. Hori batetik, baina gero bai pasagerala urrengo erronketara euskararen erabilera eta sustapena ezin dela gelditu erabiltzaileen bizkar bakarrik eta zentzu horretan sustatu behar genuela kontsumitzen dugun kultura bereziki euskaraz izatea eta ez bakarrik kontsumitzen duguna baita ere erraztea euskaraz produzitzen dela, ez? Eta hor inbertsio konkretuak behar direla, bai diru laguntzetan eta holakoak gero sartuko gera hortan. Eta azkeneko erronka orokorra zen aritu gara migrazioaz hitz egiten, uste dugu euskaraz ez hitz egitearen oztopo nagusia ez dela inondik inora migrazioaren elementu hori, baina bai egia da, etorkinen kasuan oztopo bat topatzen direla euskararen kasuan, ez? Eta ulertu behar dugula euskera integratzeko elementu bezala, euskal gizartean integratzen duen elementua da euskera, eta zentzu hortan erraztasunak eman behar zaizkiela kanpotik datozenei euskeraz ikasteko. Osondo, eta helburu horiek gauzatzeko tresna moduan batetikan planteatu dugu. Euskarazko ekoizpenentzat dirulaguntzak bermatzea, baita ere igotzea konparazioan beste hizkuntzetan egiten dien dirulaguntzekin, eta ekoizpen horiei sarbidea ematea plataforma ezberdinetara, bai internet, baina baita ere telebista eta bestelako plataforma edo digital eta ez digitaletara. Bestetik, hezkuntzan garrantzia, hizkuntza politiketan txertatzea, eta alderantziz, biak azkenean batera bai dijoaz. Horren barrun, tresna konkretu gisa markatu ditugu KLIL metodologia, administraritza euskalduna bermatzeko programa gauzatzea, eta sortu daitezken beste 1000 hildo honetan. Eta azkenikan, eta hau kulturai dagokionez, lurralde guztien arteko kulturzirkuito orokor bat eratzea, aipatu ditugun produktu horiek izan dezaten nolabaiteko plaza fisikoa, mintzat. Bueno, eta herrialdeen arteko lankidetzei dagokionez, batetik bai aipatu dugu elkarguneak sortzea ezinbestekoa dela, bai ditugun behar desberdinak eta aldarrikapen komunak partekatu eta zehazteko. Elkargune horiek bai ikusten ditugu izan daitezkela fisikoak baolako foroen bidez, baina baita ere online estiloa, eta hori bai ikusten dugu ardatza euskera dutela foro desberdin hauek edo elkargune desberdin hauek. Urrengo tresna asko zehatzagoa izango litzateke aipatu duguna, da garapen iraunkorran 2030ko agendan 4, 10 eta 16 helburutan euskera sartzea, izango litzake sortu dagoen agenda batean, bereziki euskera bermatzea eta hori garatzeko baliabideak eskaintzea. Eta azkeneko tresna aipatu duguna da, euskera tresna transbertsala dela, eta bai aurretik aipatu dugu euskera lantaldia izan da hau, eta ardatzetako bat euskera izan beharko lukela lankidetza hortan, baina garrantzitsua ikusten dugu oso eremu desberdinetara zabaltzea eta tresna bezala ulertzea, hau da beste lantaletan hitz egiten ibilizazten eta eztabaidatu zutena ere bai euskeraz eta euskeratik itia, eta horrek bai lankidetzarako bide ematen digula. Bale, erronkei buruz, guk lehenengo erronka egin dugu ahalduntzea, konfiantza, informazioa, entzutea eta subjektu aktiboak izatea, gazteak. Empoderamiento a la juventud, confianza en la juventud, información a la juventud también, escucha, que hemos llegado a la conclusión de que es muy importante escuchar y sentir que somos escuchados, y luego ser o poder ser sujetos activos. Baita, akordatu dugu parte hartze bide berriak, parte hartze mekanismoak eguneratuz, ez? Azkenean, heldu gara zera parte hartze bideak, bide gehienak edo oso bantxinakoak direzela, ez? Entonces, encaseando nuevas vías de participación, actualizar los mecanismos de participación, porque estas vías de participación han quedado envejecidas. Eta azkenik, batorkizuna, klima, giza eskubideak, eta berdintasuna. Giza eskubideak esbarkatu, eskubide sozialak. Futuro, clima, derechos sociales, igualdad, ¿no? Porque hemos llegado a la conclusión también de que sin estos básicos, pues es imposible llegar a tomar parte de las decisiones en igualdad y que esto sea, pues, pueda servir para algo. Eta empoderamentu hau lortzeko herramientak bezala edo bideak, gazteon espazio propioak gehitzea. Adibidez, aipatu da Nafarroan parlamentuak egiten duela parlamentu gaztea, gazteon problematikak eta hola aztertzeko. Baina egia da gune hauek ezin diola egon aislatuta gizarte osoarekiko, eta gure problematikak beste adinetko gizataldeekin partekatu behar ditugula, ez gelitzeko bakarrik gurekin eta gure artean, eta ikusteko besteek ere bai ze behar dituzten. Eta ikasteko bestetaz eta beraie guretzat, gure gutaz. Gazteon parte hartzea eta empoderamentua bultzatzeko, beharrezkoak dira eta ikusi ditugu atal guztitan kanal desberdinak erabiltzea, zeren guba ez gea moldatzen gure aurreko gizaldiek erabiltzen zituzten kanaletan parte hartzeko, ohituta gaude sare sozialak erabiltzen, eta gainera kanal hauetan beste modu batera komunikatzen da, eta behar dugu gure lenguaia erabiltzea nire lagunak erabilitun esan ditun problematikei aurre egiteko. Eta bukatzeko parte hartzea eta empoderamentua bultzatu behar da, eta gune hauetan dauden gazteak errealitatearen islada izan behar dute, eta ezin da izan bakarrik kontzientziazio gehien daukatena bakarrik parte hartzea, eta gero gizartera eramaten dezunean ez daukala zer ikusirik errealitatearekin. Eta bukatzeko... Bai, azkeneko lurralde lankidetzari dagokionez, pixka bat ez ditugula tresna, pixka bat zaila iruditu zaigula tresna konkretu batzuetan islatzea, baina bai egon gaitz egiten, pixka zertarako ikusten dugun beharrezkoa dela lurralde lankidetza hori. Eta aipatzen genuen, lurralde lankidetzak bai aukera berriak gertuko inguruan aukera berriak irekitzen dituela, que la cooperación territorial abre oportunidades en un entorno cercano, eta gero aldi berean ere gertuko lurraldeen artean sortzen diren gatazkak konpontzeko esparruak behar direla, igual lurralde bateko administrazioa edo besteko administrazioa iristen ez da noietara, badaude gatazka edo interes batzuk lurralde artekoak direnak, eta horiei konpontzeko eremuak edo espazioak behar dira. Que se necesitan al final también, que la cooperación entre territorios es necesaria para hacer frente a los conflictos que surgen, conflictos interterritoriales, que igual una administración u otra de un territorio concreto no llega a hacer frente a solucionar ese conflicto concreto, y para eso se necesitan espacios interterritoriales. Gero ere egon gehitz egiten pixka bat, mugak ulertzeko moduaz, muga administratibo eta politiko ezaratago daudela beste hainbat muga, mugimendu ekonomikoen arabera, edo migrazio mugimenduen arabera, edo muga linguistikoak, muga kulturalak, adinaren araberekoak, genero araberakoak, eta horiek ere aintzat hartu behar direla, eta lurralde arteko lako esparruak sortza, horietan lagunduko lukela. Eta, gero adibide batzuk aipatu ditugu, adibidez gaur egiten ari gean ariketa hau da, badala adibide bat edo ariketa bat horri laguntzen diona, euroregioaren adibidea ere aipatu dugu, eta gero, interesgarria dela ere gazte, lurralde desberdinetako gazte erakundeak elkarlanean jartzen dituzten teknika edo tresna desberdinak edo esparru desberdinak sortzea. Gure lehenengo erronka uste dugu belaunaldi arteko tasuna dela, badagoelako salto generazional bat orain helduak direnen artean eta gure artean, eta horri dagokionez uste dugu lortu behar den dela espazioak sortzea, espazio autonomoak, gazteenak direnak propioak, pedagogia bat egitea, eta gazteongan konfidantza bat nolabait izatea gizarteak, ez izatea gazteak zarete eta egin gazten gauzak, baina guri utzi bakean. Bigarren erronka bezala ipini dugu hezkuntza parte hartzean. Eta uste dugu hezkuntzaren erronka bat dela herritar aktibo eta kontzienteak sortzea, herritar sendo eta euskaldunak. Eta hirugarren erronka bezala parte hartzeko baliabideak lortzea dela uste dugu. Baliabide materialak, espazio propio horrek nahi digitalak eta bai materialak, eta gazteon saretze bat, gazteon komunitate bat, nola baiteko sare bat gazteen artean. Tresnetarak pasako naiz. Lehenengo tresna gaztei zuzendutako gune propioak sortzea izango litzateke, fisiko zein digitalak, Euskal Herri mailako gazte egitura bat, baita ere, mai honetan urten da Nafarroako parlamentuko gazte parlamentuaren adibidea, eta baita ere, plataforma digitalek euren kontenidua euskeraz hiru administrazioen artean kudeatzea. Espazio kulturalak gazteentzat zuzenduta daudenak, eta eskolak eta ikastolak parte hartzeko tresna bezala erabiltzea. Beste bi tresna bezala aipatu ditugu gazte izatea eta euskaldun izatea. Euskaldun izatea gure esentziaren parte delako eta gaztetasunak bai ematen duelako nolabaiteko grin bat gazte izatearen, lehen esan dugu, baino hori bai ematen dula, ez da? Eta baita ere beste tresna bat izango litzateke gazte euskaldun erreferente batzuk izatea. Nola baiteko celebrity edo celebrity zentzu hon batean. Eta beste azken tresna izango litzateke administrazioek gazteentzako dituzten baliabideak plazaratzea edo berpiztea. Eta administrazioek gazteentzat dituzten baliabideak berpentsatu eta berpiztu eta gizarteratu. Eta irten da mailan gaztetxeak barriro indarrean ipintea eta gazte klubak sortzea eta baita ere administrazioan berdintasun kuotak dauden modura gazte kuota batzuk izatea. Eta lankidetzari dagokionez bakarrik bi helburu o bi olako jarri ditugu. Uste dugu lankidetzaren beharra dagoela Euskal Herri mailako gazte egitura bat sortzea, Euskadiko Gazte Kontseilua den bezala EAN, Euskal Herri osoa hartzen duen kontseilu bat. Eta kontseilu hori ez izatea simbolikoa, baizik eta kompetentzia errealak eta botere erreal bat duena. Eta azkenik, plataforma digitalak hiru eremu administrazioen artean izatea. Eta lehen aipaturiko komunikazio plataforma horiek hiru eremu administratiboetan libreki erabiltzea. Erronkekin sartzeko, guk bai hasi gara pixkat, bizidegun egoeran analisi bat iten, bizitza eredu ezberdinak erdigunean jartzen, eta hor bai azaldu dena dela, gazteak prekarizazio prozesu batean murgilduta gaudela, etxe bizitzaren garestitzea, isialdin merkantilizazioa, enpleguan prekarizazioa, holako ardatz desberdinak transversalki alegigutela zeharkatzen, eta honen aurrean eredu berriak proposatu behar direla, eta behar izan hauei erantzuteko neurriak jarri behar direla martxan. Bestetik, eta igual ja honen barruan zehaztasun gehiagorekin, Hitz egin dugu feudalismo digitala deitu diogun fenomenoan inguruan, ez? Uber, Globo, horrelako enpresa desberdinek sortzen dituzten enplegu forma berri hoien inguruan egon gara hitz egiten, eta hor bai atera dela, gazteriari egiten dutela bereziki horrelako enplegu formek, eta trampa hauek ekiditeko bai autonomo faltsuen sorrera, lanaldi partzialak, praktika kontratuak eta horrelako trampak ekiditeko neurria jartzea beharrezkoa dela, eta bestetikan ertzetan daudenen inguruan ere hitz egiten egon gara zerbait, eta bai iruditzen zaigula beharrezkoa ertzetan dauden gazte guztien iritzia entzun behar degula, eta bai analizatzen genula gaurko foro honetan ez daudela, eta nola sustatu behar degula gazteen iritziak eta inklusioa ematea eta errezetko formulak sortzea. Orduan tresnekin sartuta, batetik bai aipatu dugula eredu berri batzuk sortzen ari direla Euskal Herrian, bai bereziki etxe bizitzaz hitz egiten egon gara, baina badaudela forma komunitario eta eredu alternatibo desberdinak Euskal Herrian martxan, eta hauek hedatu eta zabaldu behar ditugula, eta Euskal Herrian eredu berri hauek irisgarri egin behar ditugula. Bestetik, prekaritateari muga jarriko dizkioen planteamendu instituzionalak behar direla, legeak, pedagogia, ikuskaritzak neurriak hartzea, holako neurri zehatz batzun beharra dagoela eta instituzioek martxan jarri behar dituztela mekanismoak hauek sustatzeko, eta bestetik, gizartearen ertzetan bizi diren gazten parte hartze hori sustatzeko luzera begirako estrategiak markatu behar direla, eta beraien iritzia erdigunean ere jarri behar degula. Eta lankidetzakin sartuta, beste lan taldetan ere atera da, baina guk ere ikusten dugu Euskal Herri mailako espazio komunak sortu behar ditugula, Euskal Herriko Gazte Kontseilu atera da, sareak sortzea, ez gara formula konkretu baten alde atera, baina bai ikusten dugula beharrezkoa espazio eta saretze hori eman behar dela. Bestetik, maila lokalean sortu diren ekimen desberdinak jakitera emateko eman behar direla, eta horrela nazio mailako eredu desberdinak sortzeko aukera edukiko dugula, txikitik sortutako hori nazio mailan proiektatuz, eta hirugarren lankidetzarako neurria edo izango litzake pixkat herriaren osotasunaren bertebrazio bat ematea, tresna komunak sortuz, bai mugikortasunari dagokionez, bai etxebizitza kooperatiboei dagokionez, pixkat bertebrazio bat ematea Euskal Herri osoan zehar eredu ezberdinekin.